Arratsaldeon guztioi, Antigoko pelota txapelketa bere azkenetara iristen ari zaigu eta hementxe gaude Antigoko pelotalekuan. Pelotaleku bikaina, aurten pelotaleku honen ezkerparetak 100 urte betetzen ditu eta azkenetara iristerakoan noski batetik gizonezkoen promesa naiz elite mailan finalerditan gaude eta bestetik emakumezkoen txapelketa 4:30 barruan gaur hasi 8 pelotararekin lehenik final ordenak, gero finalerdiak eta azkenik hilaren 31an 3 finala jokatuko dira. Emakumezkoen 4:30koa, gizonezkoen promesa mailakoa eta elitekoa. Gurekin Antigoko pelotazaleok elkarteko presidentea, buru Jesús Mari Rubio, arratsaldeon. Arratsaldeon. 71 ediciones del torneo del Antiguo y casi la mitad en ediciones 35 como mínimo llevas en el torneo. Pues sí, ya son muchos años ya. Bueno, eso quiere decir que hay una afición importante en el Antiguo y sobre todo que ha habido gente que ha trabajado durante muchos años pues, para mantener esta tradición. Con muchas novedades, sobre todo en los últimos años, sobre todo la presencia de las chicas. Y por tercera edición, presencia de las chicas, pero 3 ediciones distintas. Un año con parejas, otro año con el mano a mano y este año en el 4,5. Efectivamente. Al iniciar con las chicas el torneo, no teníamos mucho convencimiento de cuál de las modalidades sería la más gustosa para el público, ¿no? Entonces, pues bueno, hemos probado las 3, mano a mano, parejas, y este año toca el 4,5. A ver cuál de ellas es la preferente de nuestro público. Lo que sí está claro, desde el primer partido que se jugó el 2 de julio hasta hoy, el frontón, no voy a decir todos los días lleno, pero casi lleno, rondando las 300 personas casi cada día, que es muy importante para la pelota y sobre todo para el Antiguo. Sí, la verdad es que anima mucho el ver el frontón lleno y no solamente a nosotros los que estamos metidos en la organización, sino fundamentalmente a los propios pelotaris que se encuentran muy a gusto con el frontón lleno, ¿no? Para este año hay otra novedad. Hace muchos años se jugaban las finales entre el 8 y el 9 de septiembre, coincidiendo con la Festividad de la Virgen de Septiembre. Se pasó el último domingo de agosto, pero este año, el último sábado, el 31 de agosto, serán las 3 finales. Sí, a veces nos encontrábamos con alguna pequeña dificultad al celebrar el último domingo de agosto las finales, pues porque había gente que no podía venir, porque estaban de vacaciones, que sobre todo algunos colaboradores, etcétera. Y bueno, hemos pensado en atrasar un poquito más las finales y bueno, este año como caía el sábado, el último día, pues bueno, pues vamos a hacer la prueba. A ver cómo funciona el sábado las finales y a ver cómo responde el público también con ese pequeño cambio. Eskerrik asko Jesús Mari Rubio eta suerte. Eskerrik asko zuei. Bueno, hauxe, Jesús Mari Rubio, Antigoko pelotazaleok elkarteko presidenteak eskaini diguna, eta gaurko jaialdiek 3 partidu izango ditu. Lehenik emakumezkoen mailan 4:30 barruan jokatuko dena, bertan 13 urteko Uxeo Ses oñatiarra, lehenengo aldiz daukagu hemen Antiguan, eta bere aurkaria Gasteizkoa, Zaramagakoa, Leire Garai, honek ja 3. urtez jokatu zen hemen binaka, jokatu zen buruz buru, aurten 4:30 jokatuko du. Gero ikusiko da batean.
Perdón. Pegado. Bai. Bai, pasatu. Bai. Bueno, arratzaldean, ongi etorriak. Andigoko pelota txapelketa bere azkenetara iristen ari da. 71. edizioan, orain arte final laurdenak izan ditugu eta gaur ja final erdiekin hasiko gara. Final erdiak gizonezkoetan egila eran, promesan naiz nagusien mailan 4 bikote, bultzo bakoitzean 2 bikotek egingo dute aurrera, bultzo bakitzeko lehenengo 2 bikote sartuko dira final erdietara, eta emakumezkoetan aurten erabat ezberdina. Buru izan genuen, binakako izan genuen, eta aurten 4 terdiko emakumezkoen txapelketa daukagu. Batetik esaka 3 atera beharko dute, 5 bitarte izango dute esakea, eta pelotea noski 4 terdia pasa eta falta izango dute. 8 emakumezko ditugu, final ordenak, beraz 4 partidu, galtzailea kanpora, irabazlea aurrera. Gatozen gaurko 2 protagonistak aurkeztera, Gerriko Gorriz, Oñatetik etorri zaigu, 13 urte dauzka, lehenengo aldiz Donostin Uxo Osez, arratsalean. Bere aurkarian, Antigon izan zaratenok ezagutzen duzue, binaka izan dugulako hemen, buruz izan dugulako, aurten 4 terdien daukagu, Gasteizkoa, Zaragozakoa, 16 urte Leire Garai, arratsalean. Epaileak, Imanol Jangoaz, Miguel Ángel Intxausti, arratsaldean zueri ere, eta badakizue, gai duzunean, Miguel Ángel, Imanol gai duzunean txapa ere lagutan, badakizue zozketa dauzkagula hemen, txapeketan zehar, bihar izango dugu lehenengo zozketa, eta bihar zozketatuko ditugu, txokako erretegian, 4 lagunentzat, 4 afari. Boletoak salgai dauzkagu, bihar 9 baino lehenago zozketatuko dugu, eta zozketuen zerrenak gorde. Ardo kaja bat zozketatuko dugu, ordareko ja zarrera hori zuen, ardo kaja bat zozketatuko dugu, zuen zarreraren zenbakia duenarentzat. Beraz, arratsaldean guztien, eta zonako. Ea partidu batzuk ikusten ditugu. Arratsaldean pilota zaleok. Lauterdiko neskien partida hasi da. Gorriz Uxo Osez, Oñatiarra, 13 urte. Urdinez, Gasteiztarra, 16 urteko Leire Garai. Esan bezala final laurdenen partida dugu. Lauterdi barrun eta irabazten duenak final aurrekotara, galtzen duenak etxera. Partidua 18 dugu. Leire Garai egin du lehendabiziko tantoa. Leire Garai hemen jokatua, lehen urtean paper oso orain zuen. Binaka, Uxo Osez, 13 urtekin lehenengo aldean. Usten duzen bezala, sakea 3tik. Pelotean, tratu Osezek, pilotan bote handia egin, eta tantoa Oñatiarrantzat. Bana markagailuan.
Mandio pilota. Zeuxos ez. Pilota eskuan. Pumpairuan. Sake motza. Arrematu eta kantoa. Oñatiarra aurretik. Dieta bat, sake pozoitxua genduen. Sake egin duen benda bizikoa. Uxue osesek. Mandio pilota. Pilotaka oso gutxi ikusi ditugu hasiera honetan. Laugarren tantoa, hasteak. Dragosesek, Garaik eskubiz. Atzeratu. Garaik eutxi, aukera osesek. Ezkerrez jarri. Inaku oso altua, Garaik atzeratu. Osesek ezin gainera etorri zaio. Eta galdutakoa. Bina, Leire Garaik pilota berdinekin jarraituko du. Pilota mixta batekin ari dira jolasten. Eta bai joa Gasteiztarra. Zera du. Zare pozitxua atera da paretei. Eutxilzuek. Etxeleiro ituan. Moztu, bizi, jaso. Hortxeleire. Eta alturarekin. Ezkerrez. Kanpora. Pilotaka da karteleran jo eta izkia guztiak erori dira. Diana, osesek, 3 eta 2. Parrak hemen pilotarekoan, da bai joa Leire Garai. Iruan pumpa, zerra duzea, osesek jaso, botez jarri, atzera berriz ere. Bote altua daka pilota horrek, eta beste galdutako bat. Uxuek. Zan bote oso altu hartzeko pilotak, eta bitan gertatu zaio. Botea gainera etorri eta ezi eraman. Bai joa Leire. Paretetik atera, seitikan, jaso, aukera Leire, ezkerrez, atzeratu. Eta, tantoa. Bost eta 2, Leire Garai, bai joa. Hora ezagun partidu hau, 18 dela. Bai joa Leire. Momentuz, garbi marka dion. Eta pilota lekuan ere. Erresto bikaian guxuek. Lautik, atzeratu. Guxue. Ezkerrez. Iñakua, osona. Jaso Leirek. Aukera, txabaldu, ederra. Kanto ederra jolaztu. Iñatiko pilotariak. Eta bere 3. tantoa egin du. Nabizi dejada ederra, eta ero zabalean oso ondo bukatu du. 3 eta 5. Bi pilotariak. Bada osez. Polizia, paretetik atea. Argi bote. Atzera, zotixerian joa. Jaso Leirek. Hortzixe, ez du gozatu, Leirek jaso, Iñakua, nahiko altua, jaso Leirek, zera atera behar, jaso Leirek, ezkerrez, berriz ere zabaldu, beste aukera bat, Iñakua, ederra! Hake eskumuturra duen, Oñatiko jokalariak, eta dejadekin ederki ari da. 4. tantoa.
Uxue Osesentzat. Mandia pilota, Gasteiztarrak. Eta bada Uxue. Sake motza, bote altua, paso Leirek. Atzeratu, airez, ondo Leire. Eta hori gora. Uxue gainera etorri zaio azkeneko momentuan, eta altura eman nahi baino, gora. 6-4. Leirentzat berriro ere sakea. Atera du. Paretik atea eta Osesek ezin jaso. Ezpitalau. Esan pilotalekua guztiz beteta dugu. Kanpoan ere jendea ikusten. 7-4. Atzeko prest. Gasteiztarraren sakea. Eta sake oso pozoitxua. 8-4. Berriz ere, lau tantoko diferentziak du Arabako pilotaria. Bada Leire. Sake duzea. Bote guztuletik jaso. Bote eskarriko da Leire. Jaso Uxuek. Hortzu Uxue irutik. Zabaldu. Eta Leire, bai, jaso. Ñakua, beste bat. Eder, Uxue. Hace confianza. Kolpe horrekin. Osgarrena. Pilota aldatu. Bost, 8. Uxue. Zagozeitxoa, atera da paretetik. Txe, bote, zizkubik. Guzti. Paso Leirek. Iruan. Bipareta. Zagozeitxo. Aukera bain Leirek. Nako saltua. Eraman. Hortxe aukera. Atzeratu. Airez ezin. Zabaltzeko aukera hori ez du guztiz aprobetxatu. Muñatiarra eta gero Garaik ondo harrapatu dio. 9-5. Lan erdiak eginda. Bada Leire. Paretetik, eta Uxuek ezin. Gehiago makurtzea falta. Sake Leirek frontixoan jartzeko. 10-5. Hiru sake ez baditu. Leirek. Atera du. Baina eskubi zerrestatzeko aukera. Ongi. Zabaletik. Atera da paretetik. Atzeratu. Hortxe atorri Uxue. Jaso. Hortxe Leire. Ñakua berako hain. Eta tanto. 11-5. Favoritoa aurretik. Hiru urteko diferentzia dugu bi pilotarien artean.
Amasei urte Garaik, amairu osesek. Zake oso pozoitxua eta hau, jaso. Hortxe leire, moztu, bizi, eta zin. 12. 25. Gehiengo tarteakin du Garai. Torrian afizionatua oso erne, isilik, partia ikusten. Saka erdira, ososek, aso, ezker ez jarriko da. Zabaldu, ezudatu asoekin, honek atzeratu, airez, eraman, hortz ez, utxarrera, airez, ezin. Batzen denbora atzera juteko, baina eta bain, osesek, denbora eskatu. 6 eta 9. Mandio, jangoa zepaia pilota osesi. Etxeden azkarra izan dugu. Ikusi pilota eta osesin eskuetan. Badoa, oinatiarra. Sakea motzegi. Amairu eta 6. 5 tantu geratzen zaizkio Garairi final aurrekoetan sartzeko. Leire, diferentzia oso ondia ja, markadorean. Eskubiz, erresku bikaina, osesek, urutik. Ondo oses eskubiz. Alterditik, bain pilote ban. Zabaldu, bizi. Hortxe, legutxarrea da. Ñakua, beste bat, paso Garaik. Hortxoses, ezin. Malau eta 6. Garai diferentzia handiarekin. 16 urteko Gasteiztarra. Pilote eman dio. Eta 17 minututan 14 eta 6. Eskubiz errestatuko du. 6-tikan, ongi. Ezkerrez, zabaldu, zorrotitik. Ñakua egin nahi, baina oraingoan ez zaiatea. 5 galdutako osesek. Mabost eta 6. Presbi pilotariak. Bada Garai. Altu da Zakia. Oso aukera bain. Ondo kolgatu beharra. Ñakua. Hortxe izan osez. Beste Ñaku bat da. Ze ondo utzi duen. Efektuarekin. Hilda utzi du. Osesek. Bere kolpe preziatua dejada. 7 eta 15. Eguraldi itzela, pilotan jolasteko.
zerua Oskar B, eta jendea alai. Atera dozez. Ondo eskubiz. Kondi xerdin. Garaik alturakin, oso ondo. Pelote ban. Hortietu gozatu, garai ezkerrez. Atzeratu. Atzera jun behar, Gasteiztarra. Itzazo aldu, bere duari denbora emanaz, bain sota manoz. Ezkerrez, bain bera aukera. Ezkerrez osez, ezin Masei da zazpi. Gehiengo diferentzia du markadorean. Pilota zaleak txaloka. Pilota probatzen Oñatiarra. Bitanto bakarri gatzi dezkio Gasteiztarrari. Final aurrekoetan sartzeko. Atera du, sake pozoitxoa da. Oso sake pozoitxoa. Seian arrimatu eta bat bakarri gatzi zaio Leire Garairi. Azkenekoa. Txaloak, Antioko pilotalekuan. Garairen azken sakea. Eta sakez bukatutakoa. 5 egin ditu horrela sakez. Eta 5 sake horiekin. Zazpi gehiago bukatu ditu. Guztira 12 egindako garaik. Eta ez du padura ere galdu, hortxe datua. Lehenengo partidua bukatuta, garai final aurrekoetan dugu. Eta segituan bere deklarazioak entzungo ditugu Iñaki Elorzaren bitartez. Bueno, Antigoko pelota txapelketan lehenengo partidua bukatu eta aurrera egin duen neska Leire Garai. Arratsaldeon da zorionak. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, 3. aldia Antigon zaudela, mano-manoka jokatu zenun, finalare bai, galdu. Binaka ere finalalitaren jailegatu bai. Aurten lauterdian, lehenengo partidua, finalaritan zaude, zer moduz? Oso ondo, azkenean lauterdia gehien gustatzen zaidan modalitatea da. Antigoko txapelketa prestigio oso garrantzitsua da eta plazer bat da hemen jokatzea niretzat. Bueno, pelotaleku berezia da, besteekin konparatuz, baina lauterdirako inolako problemarik ematen ez duena. Binaka problemari emat atzelarientza, baina lauterdia jokatzeko arazorik ez dago. Ez, egia esan ondo jokatzen da gustura eta semifinaletara etortzeko gogazkokin. Gaur Leire, sakearekin asko agindu duzu, 7 tanto sartu egituzu. Ez da esatera horregon denik klabea, baina importante izan da sakea. Bai, azkenean gaur asmatu dut sakean, min asko egin diot, asko sartu ditut paretara eta ea horrengoan ere sake honak egiten ditudan. Badago debate bat ez da, pelota mistoarekin jokatu, pelota goxoarekin jokatu. Hemen Antigon pelota mistoaren aldeko apustua egin da, zer moduz konpontzen zera pelota mistoarekin? Ni askoz gehiago nahiago dut pilota mistoa gozoa, baina azkenean gozoa aspergarria egiten da bai jokatzen dugun entzat, bai ikusten gaituen entzat. Eta ni azkenean beti mutilekin eta holan entrenatu dut eta jokatu dut pilota gogorrarekin. Eta
gustora jokatzen dut pilota honekin. Bueno, badakizu aurten, apustu bat egin duela Antigok eta partiduak YouTube bidez zuzenean ematen dituena. Egunean zehar ere badagoela gero partiduik ikusteko aukera. Eta noski gazte asko zarete sare sozialetan zaudetenak eta YouTube ikusten duzunak ere bai. Zubire hogin artean zaudez, Bai, azkenean Gasteiztik Donostira kilometro asko daude eta egunero etortzea zaila da eta YouTubetik ikusi izatea partidak puntazo bat da azkenean. Eta zure lagunak eta ere ikusiko dituzte, ezta? Bai, esan diet gaur ikusteko nire partida, ez dakit sartu diren, baina beno, Eskerrik asko Leire eta zorionak. Eskerrik asko zuei. Bueno, lehenengo partiduko irabazlea, laster promesa mailako finalerritako ligaskako lehenengo hasiko da. Neskena joan da, esan dugun neskena, zuzenean final laurdenetako partidua zela. Irabazlea Leire Garai final erdietera. Gizonezkoena desberdina da. Gizonezkoena ligila eran promesa naiz nagusien mailan launa bikote, eta promesa naiz nagusien mailako lehenengo bi bikoteak finalera joango dira. Gatozen beraz, gaurko lau protagonistak aurkeztera. Ez du esan nahi, irabazlea finalerten dagoenik, ez du esan nahi, galtzailea ere kanpoan dagoenik. Bi pelotari, bikota satuz, Gipuzkoarrak, beste bi, Nafarroa ditugu. Gerriko Gorriz, aurrelaria, Arrasatekoa, Bergarako Eskolako, 18 urte, Ander Murua, Arratsaldeon. Bere atzelariak ere 18 urte dauzka, Oriokoa da, Ainorgako Eskolan dabil, Arratzoliden, Arratsaldeon. Bikote urdina osatzen duten pelotariak, aurrelaria, Eugikoa da, buruzgainekin dabil eta aspe pelota taldearekin entrenatzen ari da. Aingeru de la Fuente, 17 urte, Arratsaldeon Aingeru. Bere atzelaria, Arbizukoa da, Oberenarekin dabil, 18 urte ditu, Borja Gamboa, Arratsaldeon Borja. Epaileak, aurreko partiduan bezala, Imanol Jangoaz, Miguel Ángel Intxausti, partidua 22, suerte, eta esan dako, boleto dauzkagu salgai, zazketa bihar. Txokolo horretegian, lau lagurentzat afaria, boleto euro bat. Arratsaldeon berriro ere, nesken partiduan, final ordenetako partidua genuen, Leire Garaik 18 eta 7 irabazi hauxu esosasi. Eta, bain, jada, gizonezkoak, final aurrekoak, astear, final aurreko, ligila dugu, promesa mailan. Gorriz, Ander Murua eta Arratzoliden, Urdinez, Aingeru de la Fuente eta Borja Gamboa. Gorriak, biak 18 urte, Urdinak gazteagoak. Aingeru de la Fuente lehen urteko juvenila, Borja Gamboa bigarren urtekoa. Hortxe, Urdinek atea dute lehen aiziko sakea, Aingeruk. Eta ez zin jaso Olidenek. Aingeru de la Fuente eta Borja Gamboa oso bikote landua. Partida gogortzera jamaten dutenian, bi pilotariak oso segurua dira. Eta Gorria berriz behaien eguna ez balin badute izaten, bai buruz, partidotik joateko arriskoa dute.
Eta hasiera honetan, Aingeru sakeekin asmatzen. Oso leku txarrera bota du bigarrengo sake hau. Eta hirugarrena ere erdira. Hortxe lidean. Gora! Hiru pilotaka da. Hiruak sakez. Aingeru Lafuente. Murua eta Gamboa indik pilota ez dute ikutu. Bado joa, aurrelari Nafarra. Murua Sotamanoz. Aingeru gantxoa. Muruak Miakua zabalean, jaso, hortxo liden. Ezun bat ere gozatu, alturaz defenditu da Aingeru, Murua, jaso. Hortxe, Keinu, Borjak jotzekoa, ederra. Muruak boleaz. Aingeru, gantxoa, ederra. Azte hasiera eman dion Eugiko aurrelariak. 4-8 markadorean. Ikusi duzue, haze jendetza. Pantailan. 4-8. Eugiko pilotaria. Lauterdean bote. Erroteko zuletik ezin Olidenek. Venga, Oliden, venga. 2-8. Hiru partidu jokatu beharko dituzte bi bikote hauek, baina tanteoa oso garrantzitsua izango da. Lafuente zabalea. Olidenek, jaso. Sotamanoz. Txispaz, Aingeru. Olidenek. Eraman. Ainakoa. Jaso, Muruak. Bolea barrura. Bien tartera, Olidenek eskatu. Jaso. Antxoa, kanpora. Haze joku ari da nire akusten De La Fuente. Txispakin etorri da gaur arratsaldean Antigoko pilota gerokura. Gorriak dantzan izan ditu, baina azkenean gantxoa kanpora joan zaio eta Muro eta Olidinek pilota aldatu dute. Hortxe da Arrasatearra. Batera aprobetxatu sakea. Berez dakan gaitasun hori. Gamboa. Ongi Gamboa. Bien. Aingeru pasatzen utzi. Murua. Olidenek atzera ezkerrez. Gamboa seitik. Ongi altura. Hortxe jotzeko pilota. Baizko ere. Lekua daka. Eta derki jaso. Hortxe Oliden. Ongi luzatzen baina eskubiakin. Eta Gamboa ezkerrez. Ederki. Hau, bai, sartu. Murua, ez, beste pilotaka da Olidenek. Bizi eskubiz. Eta Gamboa, ezin hobe horratzetik. Gamboa. Hortxe zabalean. Eta inorrez pilotan bila. Azte, jokalde egin duen Borja Gamboak. Oberena taldean da, atzelaria. Horten, bigarren urteko juvenila, baina ja, bi astetik aurrea, iraietik aurrea, da. Ja, nagusien mailan izango dugu Borja Gamboa. Atzera Murua. Ezkerrez, ederkei. Oliden. Kondixerdian jo, Gamboak eskatu. Murua sartu, Antxoa, ez zurra aztekin, De La Fuente, eroso. Gamboa. Eskubiz, Kondixerden. Ongi Gamboa ezkerrez, Murua. De La Fuente, Murua Sotamanoz, De La Fuente ere. Bizi, eta Olidenek ezin. Zazpita bat. Gazteenak aurretik. Hasiera oso politia eman diote. Nafarrek. Nafarrek. Zinean, hasiera honetan. Atera da Aingeru. Eta Manoz Murua. Fuentek, paletakin.
Murua, oso ondo ezkerrez. Sartu bai, Zotamano latza ezkerrez, eta kanpora. Eman dio baina. Ergutza gehiago giratu eta kanpora jantzaia. Hortxe, epaia besati ezin duela dan. Denbora ez balin badu eskatzen. Eta badu pilotaskuan, Engeruk. Badoa dela Fuente. Eskubiz, Olidenek. Pilota hautsi, kanboa frontu zerdian jo, bizi. Oliden, Engeru sartuko da, txokoan. Muruak zabaldu, eta dia joan dira. Engeruk eman, baino ezin eraman. 2-8. Eta gorriak denbora eskatute. Geru. Gipuzkoarrak behaien pilota atera. Eta ea partidan iraultza hasten dan Gipuzkoarrentzat. Muruak. Bakea, pareta askorekin, paso Gamboa, Murua gantxoa, bizia, baino kanpora. Eta goiti berako gantxoa izan. Hortxe ezin izan dugu aprobetxatu eta kanpora, 9-2. Diferentzia handia dugu hasiera honetan, Nafarrentzat. Gogoratu final aurrekoen ligaxka dugula eta tanteoa oso garrantzitsua dela. Bada Engeru. Zakea zabalea da. Erdita hobeto esan da. Sartu, toda, bai, sartu. Atzera Muruak. Gamboa ezkerrez. Joakeinu, Olidenek. Mandi eskubiz. Hortzeak ez, pasatzen utzi dira. Gamboa, jaso, Murua pilotan bila, utzi hau ere. Olidenek ondo ezkerrez, boleaz Gamboa, seguru. Murua, pilota gauzona. Eta Gamboak bolea, kanpora. 3. gorrientzat. Ondo landu dute tanto hau. Biak bizi. Pilota ondo mugitzen eta tantoa lortu dute. 3-9. Anderre pilota, baterrian bote. Bizi erdira, boti boleaz, Gamboa, eraman. Txotxan jo, jaso, Ortxoliden, ez. Tanto naztu oso. Gamboan errestotukan. Boti boleaz, oso azpitik jo beharra. Txotxan jo. Muruak nolala jaso. Eta gero dela Fuente bukatu. Olien oso atzean zegoen eta 10-3. Badoa egikoa. Murua boleaz. Gamboak eskatu, baina Engeru sartu da. Ondo atzeratu. Zergoteko zulotik. Jaso Olidenek. Hortxe Engeru. Hanketara. Muruak ondo atzeratu. Gamboa. Muruak aukera. Gantxoa oso ondo gurutzatu. Jaso dela Fuentek. Atzeratu. Eta zabalera. Gamboak. Jaso. Hortxe Oliden ezkerrez. Gamboa boleaz. Oso seguru. Zeratu, sartu da Fuente. Berriz ere erdira. Ongi Gamboa, alturaz. Sartu egin da pilota, atera du. Aratzek, de la Fuente, moztu.
Murua atzera etorri eta eraman. Peinu de la Fuentek. Oso gozatu egin Gamboak. Atzera Anderrek. Ezkerrez, jaso, aukera Muruak. Gurutzatu. Bainzetan guzatzera. Jaso Gamboa. Ez! Beste golea bat gora, jontzaio. Ez ere, tanto borrokatua. Gorrientzat. 4-10. Gantxoakin ari falta zaio potentzia gehiago ematea. Bizkiago bateatzeko pilotari. Badoa Murua. Eta motz egi. Bote zakarra eragin dio pilotari eta ezin altura eman da. Hirutik ezin pasa. Lanerdiak eginda. Urdinak. Gaien pelota atera. Eta gai joa de la Fuente. Murua sakamano. Antxoa. Bain bolea barrura. Hortxe da hori den. Honek atzeratu. Gambo altura. Oso ondo atzetik. Hori denek bain. Gehiago soltatzen eskuri hori. Zondi zerbin. Gamboa. Etzitik aurrea. La Fuente. Ezkerrez jarri beharraratz. Altura. Oso ondo. Hortxe Gamboa. Pietaka da ederra. Ondali den. De la Fuente. Sartu. Muruak eraman. Aretik ikatea. Muruak aukera. Teño. Atzera hori denek. Bolea Gamboa. Muruan moztu. De la Fuente eraman. Inakoa. Atzera de la Fuente. Bizi hankaz. Eta mano, atzera. Fresko ikusten dugu. Aingeru de la Fuente. Inakoa. Hortxe zan Murua. Honek kontrarasoa. Holi den. Atzera. Ez tanto borrakatu bat. Murua. Txokoan. Paso de la Fuente. Eta bain zabalean ezin. 14-4. Begia polita zan. Baina, urdinak oso bizi daude gaurko arratsaldean. Aingeru batez ere, txispakin, bizi. Hanketatik ere oso bizi. Gamboa ere. Gamboa atzo berez Zumaian partidatu, baina suspenditu den zuen. Eta gaur hemen da. Eta oso ondo ikusten zaio gainera. 14-4. Zeratik tarta ondia. Gehiengo tarta dugu. Hortxe da Fuente. Hotzeko pilota. Bizi. Hori den ezkerrez. Zabaldu. Gamboa. Nahi moztu. Mura sartu. Gamboa. Begitxarrera. Kaso hori den. Golea. Zabale. Bizi. Oso bizi. Eta Mura. Ia. Merito izan du pilotari emate. Oso aurrean zeon eta. Baina ezin frontisan jarri. 13-4. Zortzikoa benuen gehiengo diferentzia, bain 9-koa. Bado Aingeru. Mura boleaz. Txokoan, zaio jokaldi atera. Gambo atzetik. Ezkerrez holi den. Hortxe Gamboa jotzeko pilota. Ondo. Atera da paretetik. Aingeru. Txokoan, holi den. Eraman! Bipareta gainea. Muruak. Eta. Da, epaia eta begira. Eta. Kantoa. Baina bezu bezer esan. Gorri, eman dute. Kanto alrebestua eta bigarren denbora eskatute gorriek asko pentsatzeko hortxe duzue beraien botilleroa.
Badoaz pilotaria kantxara. Murua eta Oliden. Beste pilota baten bila. Eta ematen du berria atera gautela. Bigarrena. Bizen bakia duen pilota. Ganboak probatu. Eta hortxe Murua, ea sakearekin zerbait egin dezaken. Atera. Ondo Ganboa, start keinu. Olidenek, atzeratu. Ganboa goleaz. Muruak zabaldu, leku zuzarrera. Hortxe engero oso ondo. Oliden, ernez zegoen. Hortxe handear. Atzera. Muruak keinu. Oliden. Pilota gara gaztuna, boleaz, sendo Ganboa. Muru keinu, pilota geratu, eta Ganboa oso ondo. Oliden, biziago bain. Txio, hortz Oliden. Bizia atera zaio pilota bain. Murua, pilotan bila, kantxoa, ondo gustatu, paso ingeruk. Keinu, Oliden oso atzera, rebotean joko du, eta tantoa. 6-13, beste tanto polit bat jokatu dute gorriek, da orain bai oso ondo gurutzatu dela gantxoa Muruak, bizi baina, aingeruk eraman, eta gero keinu itzela eta Olidenek rebotean sartu. 6. badute, gorriek, bada Murua. Zotaman ez aingeru, resto itzela. Ganboa, altura, eta gora. Oso ondo kontrolatu izan du hemen altura, baina goain, gehiegi. Bada Murua, pixkanaka, badatoz gorriak. Ditartea oso ondia, baina. Gautikan Oliden, kontixerdian jo, bizi. Ganboa, Murua berriz ere utzi. Pietaga latza Olidenek, rebotean. Sartu eta Ganboak jaso. Murua, ez da ondo jun pilotan bila keinu, Ganboak konen jotzeko. Hainberak atzeratu. Oliden, hainberu sartuko da, gantxoa. Murua oso ondo defenditu. Bada Ganboa pilota geratu, ezkerrez, kontixerdian jo. Oliden, bostetik. Ganboa ezkerrez. Ongi Oliden. Eta nekin guztago. Oriotarra. Baina bera jokaldia. Jaso de la fuente. Ganboa. Hain beru. Zilariari laguntzen. Murua, ezkerrez. Hain geru sartu. Ikuzera zuekin. Murua jokaldia zaolean. Da fuente. Defenditu, Oliden, Ganboa geskatu, ezkerrez jarri. Hortxe Oliden, prest. Engeru, botez. Zekoan bizi oso, eta bien tartera eta Oliden ezin. Hori zan lekua, eta bai asmatu ere. 14 eta 7. Zazpitantuko aldea. Eta Urdinek, gaien pilota, ateako dute. Gaien hasierako pilota. Oliden pilota ikusi du. Da Eugiko pilotaria. Pilota botatzen. Badijoa. Zerga zabalea. Leku oso txarrea, jaso Oliden, argi botea. Ondo jarri, da Muruak, oso ondo sotamanuz, gainean zen eta. Hortxe Murua, atzera, airez, Ganboa, itzel. Hortxe Oliden jotzekoa. Leku oso txarrera, rebotean jo, eta ezin. Bigarren hau egin da. Horioko atzelariak.
Biak errebotean. Mura eta Olidenek bigarren pilota atera dute. Zenbaki dauen pilota, hogeita eskanta. 8-14. Venga. Vete allá al ancho ahí. Gamboa, errezte bikaina eskubiz. Ongi Oliden. Gamboa, jodanek frontsetik salida gehiagoko da. Ongi Oliden. Sartu egin da De La Fuente. Gamboa. Muruak aukera. Pasatzen utzi. Hortxe da Gamboa. Oliden, boteko pilota. Bai joare. Beti goleaz, Gamboa. Ederki. Beste bat, Oliden zat. Baina irez. Goleaz, oso Mura sartuko da. Pilota gainera. Ongi Gamboa. Bado Oliden. Pilota geratu eta Gamboa gozatu. Venga, libre. De La Fuente. Txokoan. Murak jaso. Borja. Murak bain, ez du bat ere egin. Ipareta, efektu handiarekin. Paretetik atera, eraman. Hortxe Oliden. Bizi. Gamboa, lekuarekin. Sartu da gantxoa, eta bai ederra. Gantxo. Itzela atera zaio. Arrasateko. Mutilari. 9-14. Pixkanaka. Dominatzen. Oliden erosogo. Pilotanekin batez ere. Gamboa atzetik. Eta Murua. Aukera gehiago. Hautatzen ari da. Pilotak utzi, atzelaria goza dadin. Eta gero, berak aukera duenean. Sartu. Bada Oliden, kautik. Ezkerrez Gamboa. Murua Laura atera. Zeratu du. De La Fuente ezin sartu. Beste gantxo bat. Itzela. Kanpora. Aurreko epaia esan du kanpoan emandula. Egia esan hemendik oso garbi ikusi du gaur barruan, baina egindako apuntatu deneka, baina galdutako tat jarri beharko dugu. Jendea egia esan, gu bezala, barruan ikusi. Amabost eta 9. De La Fuente. Zakatzalea, toki oso txarra, eta tantoa. Gauza horrek partida euskadu ezagio guztiz. Emateu epaiaren akatsa. Hemendik ondo ikusten dugu marra hori eta ea, atera Murua goleaz. Murua zeta manotoain. De La Fuente goleaz. Bizi zabalea. Murua. Onbea zabalea. Hortzea Murua. Gamboa. Atzera Ander. Sartuko da. Oso gozatu. De La Fuente. Zuen serian jo. Keinu De La Fuente. Bada Oliden. Sartu De La Fuente. Murua gatzera. Pilotanekin De La Fuenteri ezin pasada biltza. Baina pareta, lehezarrekoa. Eta ez dira adostu. Ea nortzun gotzan pilotaren bila eta azkenean De La Fuentek eman. Eta gorriak berrirore eseri. 3. atxeden aldea behintzat. Kirkin, revista ibaldaukak hor. Argazki lehiaketarako elbidea baldauk ez duzuk.
Gorriak ate haute bieraien pilota. Gustora gabiltza pilotanekin. 6 tantoko aldea. Urdinen alde. Murua. Bizi atzera. Haute, atzeratea behar. Hain geru. Ezkerrez dela zonte, bizi. Hortze murua gaukera, keino. Hori den, atzetik aurrea. Izu, guztiz gozatu. Gamboa jaso. Murua, mantxo bizia eta hori bai. Oso ondo aukeratzen pilota. Eta hasieran esaten genuen gantxoakin ez duela konfiantza mostratzen, baina ari da partida erditik aurrera. Bizi gantxoa, da pilotari honek ere kolpe horrekin asko ikase. Bada murua. 11-16, partida hemen oso edikia bendik, Atera. Motibo leaz Gamboa. Bizti. Gamboa jaso. Murua sartu. Era fuente de Zabalen. Hori den. Gamboa. Ongi. Arrimatu. Oso ondo atera. Aratzek. Ondo gozatzen nahi. Borja. Eta hori denek akats nabarmena. Ez da ondo jarri. Ez ditu ondo jarri hankak eta gerriz pixkatekin eta akatsa. Urdinak, baien pilota. 17 eta 11. Aldaketa nabarmena dira bi pilotak. Somatzea eta baina errezkoa gora. Hemezortzi eta 11. Matetzun markadorean eta kantxan. Gorriak bazetozela. Baina orain berriz ere 7 tantoko aldeakin. Eta gaztenak. Holi den. Nazante. Hortxe holi den. Airez, atzeratu. Teño, Gamboa ezkerrez. Ongi holi den. Paretutik atera. Muru airez. Gamboa beskatu eta atzeratu. Holi den, 6-tik. Lafonte sartu, antxoa. Muruak zabalean jakoa. Jaso, hain geruk. Hortxe holi den, bitikan. Honek zabaldu, Gamboak. Barrura. Mura bolea zoiti berakoa. Ta tanto. Muruak egin duen, 9. tantoa. Dexente, bukatzen ari da, arrasatearra. 5 galdutakorekin, dugu. Ere? Eta Fonte berriz, 8 egin da, 1 galdu. 8 egin da goietatik, 3 sakez. Atera da Murua, Gamboak. Murua sartu. La Fuente, kontrarasoan, atera da. Murua hortik, hain dela Fuente gatzera. Holi den, ezkerrez. De la Fuente, goitoerako golea, ondo Murua, defentsa. Gamboa. Holi den. Piotaka ederra. Gatu da pixkator, pareta jota beho. Muruak saldu. Hain goleaz defentsan. De la Fuente. Atzera. Gamboak, jaso. Bado holi den. Gamboa, atzetik. Murua iruterdin, atzera. Oti goleaz. Leku bat zuen, baina pilotaka bizia pixka gehiago atera gotzala ematetzun, baina oti goleaz jarri eta ez zinera eman Borja Gamboak. 13 eta 18, 5 ditugu. Urdinak 4 behar dituzte lehen puntua lortzeko.
sake luzea, luzegia. Hazen momentua, horrako akatxo bat egiteko. 19-13. Momentu oso garrantzitsua zen, gorrientzat eta haze akatsa. 19-13. De la Fuente. Hori den, ezin saketzaz matzen, hain geru. Hogei garrena urdinentzat. Tarte oso handiak inibili dira. Urdine, baina, kantxan. Tanto desentetan, gorriak ederki jolastu dute. Baina, esirako tarte hori ez dago, oraindik. Barkatzen. Eta balea sakea, De La Fuentek. Bado hain gero. Moztu, bizi, murua atera behar. Hortxe aukera, gantzoa. Muruak alturaz. Ongi, defenditu. Gamboai, pelota sartu zaio, eta ezin eraman. 14. Orain zozketa egingo diegu partida bukatzean. Mateo Pilotarrekin jarraitu dutela. Gorriek. Partida bukatzean. Bado Ander. Eta Manuel De La Fuente. Oliden lautik. Murua, dipareta. De La Fuente baldea zabalean. Gamboa, atzera. Olidenek boleaz. Hain geru. Ongi atzeratu. Rote gotzulora. Paso aratze. Hain geru. Moztu bizi. Oliden hortxe zan. Hain geru atzera da lauraino. Ongi. Gamboa. Oliden. Olidenek atera du. Keinu De La Fuentek, lautik Gamboa. Pilota hasten du. Oliden. Berriz ere hain geru. Enfrontu zerian jo, muruak sartu da. Bizi, murua irez, hortxea Gamboa. Honek bipareta, eta tantoa! 21-14. Urdinak. Lehen puntua lortzeko. Tanto bakarra gatzi zaie eta denbora eskatute. 21-14. Hoi kontatuko dira zozketa egingo dugula. Bai. Ohar bat baino ez. Badakizue ardo kaja bat zozketatu behar dugula. Partido bukatu orduko zozketatuko dugu. Inurrieta, Lareun Inurrieta 400 etxeko ardo kaja, hau bukatu orduko zozketatuko dugu. Eta horretarako lehena ordaindu zuen sarerako txartela favorez gorde. Decía que en cuanto termine el partido haremos el sorteo de la caja de vino de Inurrieta 400. Lau pilotaria kantxara. De La Fuente azkeneko sake aterako dugu, Y al que le toque, pues eso, la caja de vino que se sorteará cada día. Lau zenbakia duen pilota atera, eta azken sakea bilatzera doa. Txaloak antiguan. Atera da ingeruk. Oliden. Utzi. Da Gamboak. Eman dio. Oliden. Gamboa, ezkerrez. Murua sartu. Ongi gurutzatu. Paso De La Fuentek. Ez gutxiz gozatu baino ezkerrez. Gamboa. Murua bain. Atzera. Abetetik atera. Gamboa. Bilatza doa pilota. Da atzera. Gamboa irez. Hortxo Oliden. Pilota behatu da. Eta Gamboa. Paso. Ezkerrez. Gamboa keskatu. Da ederki eman ere. Bada Gamboa. Alturarekin.
Honek zabaldu, hori denek. Frontisetean jo, paleten atera. Eta aingeru sartuko da jokuan. Atera, bizi atera. Aingeru. Atura ekin. Hori den. Gamboa. Murua sartu, gantxoa, latza, benetan. Latza, gantxoa. 15 barrena. Epaiari begira gazi zaio Murua, baina oraingoan ontzat eman du. Eta 15 barrena badute. Gorriek. Hemendik aurrerako sake guztiak. Arrasatearrak. Aterako ditu. Eta Gamboa. Ñakua txokoan. Hortxe Gamboa, jaso. Atera olienek. Botez jarriko da Aingeru. Muru atera da. Lauraino. Ñakua zabalen da. Kanpora. Akatxa Ander Muruak. Ideia oso nazan. Baina azkenian Aingeru dela Fuentek eta Borja Gamboak. 22 eta 15. Lehen puntua Nafarrentzat, hasieratik hartu dute diferentzia, hasieratik joan dira markadorean, jokuan gorriak gehiagola joan dira, baina hasierako diferentzia hori Dexentekoa izan da. Hortxe du zozketan Dela Fuente gatera du zenbakia, da zozketa egin eta gero Aingeru Dela Fuente deklarazioak entzungo ditugu eta ea zer dion eugiko aurrelariak eta gogoratu oraindik partida bat geratzen dela nagusien mailan Gorriz Zubiria eta Iker Elizegi Urdinez Joritze Guren eta Iker Marizkurrena. Bueno, itxaron egingo dugu. 180. 1-9-0. Número 190, 190. Zatoz favorez bera. Hemen datorkigu poza handiarekin. Iñurrieta, 400 Jorritanaren ardoka zerrexiztena. A ver, bolitoa. Egun dara gintzana. Jarizete argazkirako. Eta zorionak. Eskerrik asko. Zapaz, entrevista zein? Zein? Akero.
Bueno, eta gurekin lehenengo partiduko irabazletako bat, Aingeru de la Fuente Arratsaldeon, Txaldeon, eta zorionak. ni esker. Lehen urtean ordezko modura, sufrenta sartu zinen Antigoko txapleketan, aurten eta urtean egindako meritoekin hemen zaude, eta txapleketa bikain bat. Lehenengo fasean iruti birabazi, eta orain finaldietako ligaskan lehenengo irabaziz oso ondo hasi duzue. Bai, hori da, lehen urtean suplente bezala sartu nintzen, partio bakarra jolastu nintzen, eta bueno, placer bat izan zen ez, hemen jogatzea. Eta bueno, aurten ja titular bezala sartu diate, eta hau oso handia da ez, placer bat. Pronto ja horrela ikusita jogatzea da zugarria. Azerako bentaja, azerako aldea, importantea izan da, ja bost eta gutxe, 8 eta bat, olako bentajarekin oso importantea dola astea. Bai, gu atope hasi gara, gauze garbiekin, eta beraiei bezagite zuztakoan harrapatu diegu eta irabazi diegu, ligaskako lehenbiziko partida irabazita, oso guztua, oso pozit. Pelotaleko asko ezagutzen dituzu, Antigoko oso berezia da, atzelaria pelota asko entregatzen dute, aurlariontzat frontoi berezia, ezta? Bai, hemen jokatzea zaila da ez, hau beste mundu bat da, eta hemen lauroke asko jogatu behar du, partida bat irabazteko, eta lan asko inbar da bai. Bueno, Aingeru, lehenengoa irabazi duzu, honek ez du zer esan nahi, baino beste bat irabaziz, ia finala hortxe. Bai, hemen partida irabazi dugu, baina ez daukagu deus erabakita. Beste bi partida dauzkagu jolasteko, oso gorrak baita ere, eta haber zatatzen den. Azperekin, Aingeru, bada urte bete inguru bazabiltzela entrenatzen, badakit beraiek zurekin itxaropentsu eta pozi daudela, zuzeu ere bai? Bai, da pauso aurrera bat ez, da aukera bat, eta, bueno, nik behintzat oso pozik nago ez, nitaz ematen du konfiantza dutela, eta, bueno, ni lan egin behar dut, lan egiteko gogoak ez zaizkit falta, eta hola segituko naiz, bai. Aizu, Aingeru, aurten Antigoko antolatzaileak, apustu handi bat egin dute, partiduak YouTube bidez ematen ari dira, zuzenean, gero nahi izan ezkero ere edozi momentuan ikustuko aukera daukazue. Ari altzera, bat ere YouTubetik partiduak txapelketa segitzen? Bai, hau nahi ikuspuntuz oso ongi dago ez, nik partioia guztik ikusi ditut, oso guztua, eta hau eskertzen da, bai. Netzat idei oso nahi izan da, eta nik uste jende asko nirekin ados dago. Eskerrik asko da zorionak. Asko zuri. Bigarren partiduko protagonista, hirugarren astetik gertu, Zubiria eta Elizeki, Egi Guren eta Maria Eskurrenaren kontra.
nagusien mailakoa. Dauzkagun pelotaritatik 3 Gipuzkoar, bate Nafarra, eta bi atzelariak egun baten profesionalizateko ametsetan biek baikorekin, asegartzerekin ari baitira entrenatzen. Epaileak erabakitzen dutenean, aurkeztuko ditugu 4 protagonistak, eta promesetan bezala, multzo hontan 4 bikote daude, ligilaren jokatuko da, beraz bikote bakitzak 3 partidu izango ditu, eta lehenengo 2 bikoteak hilaren 31ko finalean izango dira. Gatozen beraz, Gerriko Gorriz ditugun 2 pelotariak aurkeztera. Gerriko Gorriz daukagun aurrelaria, Berrobikoa, Zazpiturri elkartearekin dabil, 22 urte, Xabi Zubiria Arratsaldeon. Bere atzelaria, Asteazukoa, Andoaingo Gaztelekuekin dabil, eta esan bezala, segartze baikorekin entrenatzen 19 urterekin, Iker Elizegi. Gerriko Ordinez, lehendik ere badekite 4 pelotarik zer den hemen Antigon jokatzea, Gerriko Ordinez, Tolosakoa, Zazpiturri elkartekoa, 22 urterekin Joritz Egigoren. Eta bere atzelaria ondo ezagutuko duzue, bere anaia Mariezkorrena bigarrena profesionaletan baikorekin, asegartzerekin dabilena. 23 urte, Berriozarkoa, Goizuetako Umore honan dabil, Iker Mariezkorrena, Arratsaldeon. Epaileak, Imano Jonas, Miguel Frantzeski, suerte denoi. Total txapa epaileak, eta sakean Gorri. Zubiria eta Iker Elizegirentzat. Nagusien mailako final aurrekoen lehen partida izango dugu. Hauek ere promesetan bezala. 4 bikoteko ligaxka, 2 lehenak. Hilaren 31an finalan izango ditugu. Zubiria pilotakin. Eta partida hastea. Atela du. Arezkuna eutxio ezkerrez. Zubiria. Eguren txokoan. Keño, Arezkuna, Zenitzerian jo. Elizegi, ongi. Eguren. Zeratu, airez. Erkeixo eta manoz. Haze ezkerka da Arezkunak, rebotean sartu. Paso Elizegik. Atzera Eguren, bolea Elizegi. Eguren, haze ezkerka honek ere. Eta tanto. Urdinentzat. Zubiria eskatzen ari izan txarra zala, esaten ari da asko batik txarra izan dela, eta ja lehendabiziko tantoan gatazka dugu. Tantoa urdinentzat. Joritze gurean. Haze pilotaka ikusitu. Urdinen aldetik. Ezkerrez. Eguren 3 terdian. Zubiria sartu da jokoan. Honek atzera. Arezkuren ezkerrez. Zubiria, gantxoa. Eguren. Defentsan. Itzel. Motibo lehaz Elizegi. Bada Joritz. Honek atzeratu. Aso Elizegi. Berriz ere Egiguren. Boleaz. Eguren, oso gozatu, Zubiria, atzera, Arezkuren ezkerrez, Elizegi, ongi Arezkurena, bizkiatu zaila pilota, boti goleaz, barruan sartu, Eguren emoztu, oso bizi, ogain aukera, Peño, noa Arezkurena, eman dio itzela, robotean boti gabe, eta ze pilota da. Iker Mariezkurena dena, 2 eta huts. Lanean sendo, urdinak, txapelketa guztian bezala. Txapelketa oso politia egiten ari da. 2 partidu irabazi.
eta hirugarrena galdu, baina 22 eta 21. Salaberria eta Alduntzin aurka azte partida izan zen ura. Antera dugu gurenak. Da, sakez. 3 eta huts. Euren, sakari ekiteko prest. Pilota botatzen. Ondo pumpa, sakatzabalea, oso leku txarrera eta kantua lortu. Lau eta huts. Botillero ikusten ditugu. Gorrien botillero Julen Alberdi. Urdinena Jon Marizkorna. Ikerren Anai Gaztea. Hau, baiko enpresarekin profesional dena. Euren. Eta bizki azpitik, pasatu diria, Mantxoa, azte gurutzatu, eta Manoz, Elizegi denbora jartzeko, baina Marizkorren, etxetik etorri, baina jaso. Mantxo eta Manoz ezkerrez, Elizegi, antzelatu, eskubiz, azte pilotaka da, rebotean sartu, jaso. Bada jorit. Aite zorain, hau ezin. Bizi, bikote urdina. Bosgarrena lortu dute. Bai horitza bai Iker, freskotasun handiarekin hasi dira. Da Iker Elizegi atzo gauen Zumaiako dinastia etxabe partida jokatutakoa dugu. Behan du bukatutan eta 22 eta 20 galduzutan. Bera eta Julen Alberdi, botillero bezala dagoen, mutile. Atera diorik. Eta hau, Luzegi, beraz falta. Ederki menperatzen du sakea Joritzek. Egin ditugu bi sakez. Hau, Luzegia, beraz, gorrien lehendabiziko tantoa. Azkar atera dutu biriak. Joritzek, jaso. Atera Joritzek orain. Elizegi, alturarekin, ongi. Sendo Marizkorna eskudez. Eskatu, ederki eskatu. Altura eman. Seiraino. Joritz, ez, pasatzen utzi, da, hain. Pilotaka handia zen. Ondo sartu zaio eskuan, baina altura gehiagi da gora. Bigarren aurdinentzat. Baina itxuraz, menpe daude gorriak. Bada zubiria. Maizuna, dautziz makurtu. Eta txapara. Euskal Herresko horretan geldi gehatu eta ezin atzetik aurrera joan da. Txapara joan zaio Herreskoa. 3 akats gorriek, urdinek barkatu, da gorriek 2 tantora jarri dira. Marizkorna. Hau, goian, bai. Zaten eginan 3 akats dituztela urdinek, 4 akats, 4 eta 5. Zubiria. Zaka azpitik, Maizuna. Nola paso, Zubiriak ere. Bada Elizegi, ezkerrez jarri. Ez du bat ere gozatu, Maizkurrena. Keinu Zubiriak, Elizegi itxuz gozatu. Maizkurrena. Zubiria sartu. Bada Joritz, Keinu. Maizkurrena ezkerrez. Boleaz, Elizegi ezin. Sei da lau. Gaien pilota eta haute urdinek. Horrengoz dena urdinek egin dute. Euren. Zake Elizia, Zubiria airez. Antzeratu, altura askorekin. Boleaz, ezin.
7-4. Menpe dituzte urdinak gorriak. 7 tanto egin, 4 galdu, eta hortxe markaioa, 7-4. Euren. Zereizia, legutxarrera, Jaso Elizegi, Marizkorena, jotzeko pilota. Bizi atera, Elizegi pixka gainera, baina ondo defendatu da. Ezkerrez. Zubiria, Ernestoan. Gaiongi, kendu gainetik, Elizegi. Ondo Iker. Marizkorena atzetik. Ondo ezkerrez. Ezkerrez, zain mantan ere, Zubiria, atzera. Maizkena, rebote gozulotik. Zubiria. Ezkerrez, atera du paretetik. Zubiria rizatera. Moztu horrengoa. Adi Marizkorena, eskatu eta pietaka bozta eman dira. Babe guren. Sartu da Zubiria, zubezera asko egin. Engainatu. Dispareta egiteko keinua egin, eta azkenean txokoan jogaldea eta 8. ordinentzat, 8-4. Euren. Pilota botatzen. Bada Tolosarra. Azkitik ateatako sakea, eskuinez, errezera. Atzeratu. Rebote gozuloan, ezin Elizegi. 9-4. Asko gostatzen ari zaio Elizegiri hemen atzetik. Pilota horiek eramatez. Goleaz normalian ebai konfiantza ondia izaten du, baina. Gaurkoan ezinean. Oso ondo, bikote ordina. Azira honetan. Este sake. Zai bat, paso, Elizegi. Euren. Eman dio, luze, boleaz. Ondo, baina ezkerrez. Bizi, zabaldu. Marizkorena, bai. Bada Elizegi. Zuziz gozatu. Eskatu, baina Zubiria sartu da. Egurenek, bipareta. Asko atera da, paretetik. Marizkorena beskatu. Eman ere, boleaz Elizegi. Eguren aterako da. Ezkastera, boleaz, ondo Elizegi horrengoa. Iker. Bizi. Azpileta da. Paso Elizegi katzetik. Bai moztu Eguren. Aleo gaundia aztuz pelota. Atzera, irez. Eta azte. Rebotean sartu ere. Azte bizitasuna. Bikote ordinarena. 10-4. Txispak egin piletariak. Menpe dituzte guziz, gorriak. Aquí atrás, en la iglesia, hay una fuente ahí, ¿no? Tolosarra prest. Dado. Zabalea ere. Ladu. Elizegi, Marizkorena. Oso atzera, rebotean jo. Jaso Elizegi. Ezkerrez. Atzera. Airez. Eraman. Honek txokoan. Jogalia eta tantoa. Beste tantoa. Joritzek. Tarte oso handia. Eta kantxan ere. Diferentzia handia bibikoten artean. Euren. Ondo pumpa. Sartu da Zubiria. Keinu. Marizkorena. Zentzerian jo. Elizegik eskatu. Eta gora. 14. Tarte handia. Baina aurreneko partidan esaten genuna. Hau ligaizka da eta tanteba oso garrantzitsua da.
Bi partida gehiago gehatzen dira eta. Eguren. Pega du erditik, Elizegi. Arrestu osona. Zubiria ezkerrez. Ñakoa, oso atzetik. Eguren, adiz egon. Elizegi ezkerrez. Arezkoren. Bizi atzera. Atera du, Ikerrek. Atzera Joritzek. Sotamanoz. Joritz lautik. Zubiria boleaz. Barrura, bizi. Baino, atera da, Eguren. Marezkoren. Zubiria keinu, Elizeik ezin gozatu. Ezkerrez, honek bai. Honek gozatu eta Elizeik ekarri. Eguren. Atzera oso, boleaz, paso. Eguren, bainazkitik, bizi, hanketara Zubiriari. Keinu, Marezkorena, Zoliterri, Elizei botez jarri. Eguren ezkerrez. Elizei oso atzean, denboa guztian. Bain, txokora, paso eta Zubiriak, atzera. Elizei ezker boleaz, eraman. Etxe bien tartera, Zubiria jaso hona bere. Ñakoa, txapara Joritzek. Haze defentsa erakutsi duten Gorriek. Eta partidua geratu dute, 5-12. Preslau pilotariak. Pilota aldatute. Gorriek. Zubiria. Marezkornak, paso. Marezkorena, zetik. Zubiria, sartu, gantzoa. Onde guren. Elizegi jotzeko pilota daka. Ez du bate gozatu, baina leku oso txarrera. Eta tanto. Zigarrena, Gorrientzat, da Elizegi gozatzeko eukiduen pilota bakarrenetariko bat, horra horretik. Menpe dago eta partida guztian zehar. Atera dut Zubiria. Marezkorena. Elizegi eskatu. Marezkorena zetik. Ongi da. Eskubitik ezaio guztiz ateatzen. Pilota Elizegiri. Marezkorenari aldiz. Ezitasun handia garekin. Bain, ondo eman dio. Zubiria sartuko da, Ñakoa txokoa. Eguren oso argi eta azkar. Marezkorena. Eder, eta ezkerta da. Elizegi. Lanean jarraituko dute Urdinek. Elizegi. Eskatu Marezkorena baino, Eguren sartu. Zalean, Zubiriak. Moztu, Marezkorena, ongi. Elizegi. Ñakoa bera txokoan, oso altua. Elizegi con info. Elizegi. Eguren. Biterdin. Elizegi. Eta bultza. Marezkorena jo. Eguren, botez. Bipareta. Zubiria. Honen goztu. Atzera. Egurenek. Elizegi.
Maezkona. Elizegi, pilota gaona. Eta paretetik da, Maezkona haze eskerka. Haze eskerka eman dion. Nola atera duen pilota. Da hor, irristatu egin asteasuko atzelaria eta ezin pilota eman. 13. urdinentzat. Iranto jarra egin dituzte gorria, baina berriz ere urdinen menpe esake. 13-6. Tolosarrak aterako du. Alperdian botea, bizi azpitik, sake eutxi. Maezkona. Botean, eta ezin, Elizegi. Malau eta 6. Menpe dituzte aurkariak. Joritzek eta Ikerrek. Euren. Zatea, bizia, atera du Elizegik. Maezkona. Ezkerrak Elizegi. Euren. Zeratu, bizi, goleaz Elizegi. Sartu du. Jotzeko beste pilota bat. Atzera guaindik. Goleaz Elizegi, ondo. Sartu ze eskonda. Eskatu, eta akatxo. Hirugarren akatsa. Asteaso arrarentzat. Ez dago bate guztua kantxan gaur. 15-6. Jori. Zabalea sakea. Petrolea ateratzen ari da. Joritze guren. Bere sake latz horrekin. Amartantuko aldea. 16-6. Psikologikoki gorriak Elizegi batez ere aterata. Euren. Sartu Zubiria. Aukera Euren entzat. Aurrean bizi. Te pronto, Zubiria. Bantxokoan. Pronto. Amazazpiarrena. Txaloak. Antidoko jendeak. Guztiz bete eta pilotalekoa. Busta emateu. Bai guretzat eta bai pilotarientzat ere. Nola ez? Eta antolaguntza detzat. Ere. Euren. Erdira. Elizegi jaso. Maezkurrena. Nora. Anton Bizerrin. Elizegi. Eta banoz, oskondo. Ezkerrez. Ongi. Maezkurrena. Zuria sartuko da. Zailo guztizan batea, baina. Gutxarrea eta Euren jaso. Ondo Elizegi. Maezkurrena. Eta latza. Euren. Atzeranek. Boleaz. Euren sartuko da. Bizi, zabalduz. Maezkona. Atzera. Elizegi airez. Hortziker. Onga atzeratu. Leku txarrera, baino Elizegi eraman airez. Oin zabaldu. Horrek egin behar. Boti goleaz. Jaso! Euren. Bipareta eta tankoa. Fokuan, 8 nago, beste lauak sakez. Joritzek. 8-6, alde ikaragarria. Bai marka horrean, eta bai kantxan. Euren. Eta nahi gomota, Zubiriak bote tairo eutxi, honek atzera. Maia gora! Ezker paletan gora.
Moregi, hortxe frontixa lauterditik pixkat frontixa ez barkatu, ezker paleta lauterditik petxe egiten da eta horratzen gora joan zaio eguren. Maezurra. Zuria atera. Eguren. Zuria sartu, inakoa. Maezurra oso adi eta nun jarri. Elize goleaz. Ongo. Maezurra ezkerrez. Atzeratu. Elize botez. Eskatu. Zuria atera. Zuria. Estu batera gozatu, Maezurra. Elize ezkerrez. Elizegi. Eguren. Irutarritik. Honekatzera. Goleaz Elizegi. Elizegi atzera. Goleaz Elizegi. Zabaldu. Aukera. Eta atzera. Airez. Eguren berriro ere. Zabalean. Abitzubiria. Maezurren aurrera zetorre, baina. Airez. Inakoa. Hortxe da Iker. Eta ondo beste Iker. Teorit. Zu bipareta zeion batea. Zuria ez du zer egin. Eguren. Inakoa. Paso Zubiria. Eguren. Atzera. Maezurrena boleaz. Eta zabaldu nahi eta. Hainbea Inakoa. Zabaldu. Bolea. Elizegi. Mot galdutaia. Maezurrena bizi. Bote ez eman behar. Honek zabaldu. Kaso eguren. Zubiria. Atzeratu. Botea. Da Maezurrenak. Zer asko egin. Honek beste Inakoa. Tortxea Maezurrena. Gainera. Maezurrena altxa. Bipareta bera. Hace tanto naskua. Laua kasko korrien behar. Eta zortzigarrena gorrientzat. Mateo denbora eskatu garretela baina ez. Elizegi bankura zetorren, baina Mateo jarraitu gautela. Ez tantoa. Joga duten lauak. 8 eta 18. Denak arnasa hartzen. Horrengo zantoari ekiteko pres daude. 8 eta 18. Zubiria gatera. Maezurrena. Euren. Aprobetxatu hortu zan Elizegi. Ongi ezkerrez. Alterritik. Zabaldu. Zendo Maezurrena zubiz. Atera du Elizegi. Eskatu Nafarrak. Eta manoz ez zein Elizegi. 19 eta 8. Da, urdinek. Denbora eskatu du. Hartu dute arnasa lau pilotariek. Handio Eguren pilota Elizegiri. Da Elizegik bueltatu dio, Egurenik. Eta botatzen. Handio lauak arnas eskuka. Bado Eguren. Falta! Behatzi garrena.
Gorrientzat, eta 8 akats urdinenak izan dira. Egindako tantu bakarra Elizegik egin du. Zubiria. Bote santo, nahi, atera duzakea. Elizegi. Ongi, bain eskuduz. Traute gozulotik, ezkurna. Atera du ezkerrez. Ea bain ezkerrez. Azte pilotega esataan duz. Argi botia. Atera du euren. Ezker goleaz, Elizegi. Elizegi atera. Ezker goleaz, jaso. Bain, txokora, eta Zubiria ezin. Aserre bizian Berrobiko pilotaria ezinean 29. Pasada ematen bigote urdine. Tolosarraren sakea. Bizia azpitik. Ezegi, botez jarri guren. Zerdian jo, egitasun handi zatea da pelota. Baleta ditzegi, honek atzera eta... Ez, sartu da. Bada Marius Zurrena. Ezetik aurrea, mandio. Paso Elizegi. Euren. Handiskat zabaldu. Ezegi errore gozulotik. Marius Zurrena ezkerrez. Nora, Iker. Amar eta 20. Atera du Xabi. Honek ere zaudea. Honek guztiz gozatu. Zamar eskuren errezkoa atzak. 6 daño. Bada Iker. Zondi Xerdin. Ezegi. Eskatu Ikerre, baina hori sartuko da. Zabaldu. Azte, pilota kada eman duen ezkertzear latza jorizek. Da, 20. Urdinetak. Diferentzia hundia markadorean. Eta maitza honekin, Zubiria eta Elizegi finaleako txartela lortzeko arazo handiekin egon goldikako. 20. Mota, sartu frontizean Elizegi. Maizkuren ezkere. Goleaz Elizegi. Eguren. Honegaztetik. Zerdia. Zabaldu. Atzera Jorizek. Eguren. Mitarretik. Maizku guztiz zatu, baina. Eguren. Zubiria. Zegoan. Maizkurena, gora. Amaika eta 21. Tantua lortzea helburu. Beste bi partietan. Atzera gehiagokin. Egateko. Hartu den. Zeloketan. Hain sake, Zubiria. Partiduan eginiko lehen da biziko tantoa. Berrobikoak. Bada Zubiria. Motzatea. Tomari eskurna. Atzera Elizegi. Eskurnak, bera! Beste akatxo bat. Zubiria gatera. Marezkurna. Elizegi atzeratu. Trautean sartu. Paso Marezkurna. Honek atzera. Boleaz Marezkurna. Atzera Elizegi. Boleaz Marezkurna. Antxoa. Goi horitz. Elizegi atzera. Baina gehiago, soltatuz eskubi horrekin. Berriz ere atzera.
Boleaz Mariez Corona. Zuberia. Da Mariez Corona. Zuberia emoztu. Mariez Corona ezkerrez. Mariez Corona. Ondo eskuinez. Ozta, rebotean, sartu eta garaipena pilotari urdinentzat. 22 eta 13 Joritzei guren. Eta... Joritzei guren eta Iker Mariez Correnarentzat 22 eta 13 garaipen sendoa. Bai Joritzek eta bai Iker Mariez Correna lortutakoa. Lehen puntua finalaurreko ligaxkanetan Joritzei guren eta Iker Mariez Correnarentzat hasieratik joan dira markadorean eta 13 horietatik Gorrien lortutako 13 horietatik bi bakarrik izan diaginak Zubiria eta Iker Leizerentzat. Horrela ezin da askorik egin eta pasara jaso dute, baina bueno, 13ra iritsi dira eta tanteoa azkenean ez da hain txarra izan. Gu hemen utziko dugu, bihar itzuleko gea beste 3 partida narratzeko eta, bueno, orain elkarrizketa izango dugu Joritzei giren protagonista. Bueno, eta gatozen gaurko 3. eta azken protagonista gurtzera, irabazle izan da. 22 eta 13koaz Mariez Correnarekin Joritzei guren, arratsaldeon da zorionak. Arratsaldeon da eskerrik asko. Bueno, partidu bikaina jokatu duzu, baina zurea bereziki ederra. Bai, egia esan aurten jolastu duten partiduko dut ona, gustoa. Eskut ondo sartizia egiten, gero pelota ere bai bazeon bastante bizia gutza, bastante ona zana, eta bai, gustoa ditu naiz, inungo minik gabe eta ondo. Txisparekin, haze sasoiarako txigezun gaur. Bai, bueno, partidu askoren naiz jolasten da, egia esan gogokin nahi naiz etortzen honea, eta bai, oire notatzea, ondo nago, nekatu gabe, eskutik ondo ateatzen zait, eta ondo. Irabazten azizerate, 5 eta 8, tanta batera gerturatu dira, 4 eta 5, baina berehala, 12 talokarekin igez egin duzu eta gero ez duzu arazorik izan. Bai, argi geneukan, 3. zenbakea zeukan pelota gutzatu nazala eta horrekin hasi eta hasieratik amina ondien deu. Ikerrek aldiro rebote sartzezun eta orduan zaila izatea aurren bai kentzeko eta geho behaien pelota hau eta pixka kosta intzaigu. Lauean etorri baina gure pelota hartu berriro eta ondo. Lehenengoa irabaztarekin ez da zertxoren lortu, baina pauso handi bat eman duzu eta gainera markadorerako aldea handiarekin 9 tantekoa. Beste bat irabazi beharra dago. Bai, oain di lan asko gehatzea, baina lehenengo irabazitare, urrengo partioare lasaiago etortzea, gaina partio hona jokatutare konfiantzare gehiokin etorriko geha eta ondo, egia esan, gustoa. Bueno, Joritz, pelotaleku askotan ibiliteko zera eta oraindik ere askotan ibiltzea nahiko duzu, Antiguokoa berezia da. Ba, oso berezia, holakoik ez dago eta egia esan gustoa ibiltzen naiz. Hemen ez da jolasten bestetan jolastean bezala, igual boteko jokoak gehioin behar da, irez baino, eta defenditzeko ere bai, zabalagoa, aurreago ibili behar da, eta bai, egia esan oso gustoa etortzen naizen frontoioa. Pelotaleku txikia, baina handien enbidiarik gabeko esaten dute, armailak ikusita nola betetzen diren. Bai, gaur behintzat harritzekoa izan da. Hemen gu berotzen egin eta kanpon jendea sartu ezin eta bai, eharra da, olako girokin jokatzea, eharra, frontoia beteta. Bueno, aurten Joritz, apostu berezi bat egin dugu denok ere, partiduak YouTube bidez ari gara eskaintzen, jende asko esan digu postekoa dela, munduko edozein tokitatik jarraitzeko aukera goten delako, zuere hori artean zaitugu, partiduak YouTubetik ere ez duk ere jarraitza dituzu. Bai, egia esan guriri oso ondo etortzi zaigu, kontrario nola jolazte eta hone etorri barren etxetikan, gero gaina aukerare bai edotea behan dugu ikusteko, eta edozein momentutan aurkarik ikusteko ondo etortzea, geho frontoia etorri eta jakiteko nola jolazte eta eharra, bai, oso ondo. Gaina ikusiri oso ondo itea eta ondo. Eskerrik asko eta zorionak. Zuri, eskerrik asko. Bueno, gaurkoa onaino, bihar gehiagorekin izango geralakoan.